Begoñako Andramari irakasleen unibertsitate eskola Eliesbarrutiko erakundea da, eta momentu honetan Deustoko unibertsitateari atxikitako zentroa da. Begoñako Andramarin 40 urte inguru daramatzagu irakasleak formatzen, eta haiek, euren aldetik, 100 ikasle formatu dituzte gure lurraldean. Egunero egiten dugu lan, prestakuntza kalitatezkoa eta berritzailea emateko gure ikaslei, hezkuntzarekin kontaktuan dagoena. BAM eskola txikia da, eta tratu hurbila daukagu gure artean, bereziki ikasleekin. Guretzako importantea da ikasleak eroso sentitzea eta esperientzia positiboak izatea. Haiek eskertu eta baloratzen dutela badakigu. BAMek euskal kulturaren alde egiten du lan, eta bere izaera kristautik ikasketa esperientziak jartzen ditu ikasleen esku. Haiek errealitate sozialaz duten ikuspegia zabaldu eta kontrastatzeko, eta horrela errealitatea eraldatzeko. Gure ikasleen eginkizunak berebiziko garrantzi soziala daukala uste dugu, etorkizuneko irakasleak izango baitira. Primeran prestatutako irakasleek markatzen dute aldea.